Walter Benjaminek aipatzen du, artelanak bere funtzio soziala mantenduko duela, baldin eta aura izaten segitzen badu. Orain eta hemen bati erantzuten dion artelana da aura duena. Eta horrek erritua behar du. Hau badabilda, eta atal honetan kulturgintzan bizirautea zarituko gara. Bi idazle eta musikari batekin. Finean, bizirauten asmatu duten edo asmatzen ari diren hiru lagunekin. Itxaro Borda idazle baionarra da. Ibilbide luzea du Bordak. Eleberriak, novelak, olerki bildumak, saiakerak eta bidizko liburu ere argitaratu ditu. Gotzon Barandiaran kultur munduan 11 lanetan aritu izan da eta dabil. Literaturan egindako lanaz gain, musikaren arloarekin ere harreman handia du idazle Larrabetzuarrak. Olatz Salvador musikari eta kantautore donostiarra da. Urteak igaro dira Salvador Oltza gainera lehen aldiz igo zenetik. Udazken honetan argitaratu du Zainak eman bere azken lana. Eta Nabasa honetan gidari eta bidelagun Amets Aranguren. Itxaro Gotzon Olatz, ongi etorri eta eskerrik asko gonbitea onartzeagatik. Aitortu behar dizuet, bereziki kostatu zaidala gai honen bueltan galderak eta planteatzea, irutzen zaidalako sartzen direla termino asko, definizio pixkat nahasiak dituztenak, edo ni behintzat enaizenak hau sartzen, hola, afirmazio gisa planteatzen. Eta agian errituak aipatu ditut, errituak beti behar du jendea. Jendea, kultura ere badabero horretan erritua, beraz kulturgileak esan genezake. Eta kulturgileak, edo kulturgilea bera da, definitzen zaila egiten zaidan termino horietako bat. Hortarako eskatuko dizuet hasteko laguntza. Ez dakit noran ematzen den. Bueno, niretzat kulturgilea da kultur ekosistema bateko eragilea dena. Eta euskarazko kulturgintzaren ekosistemari buruzko marko bat eta proposamen bat guk launduta daukagu aspalditik. Guk esaten dudanean esan nahi dut, kultur sorkuntzaren transmisioan ari garen, egitasmoan ari garen hainbat eragile ez. Eta guk irakurketa bat egin daukagu horri buruz, eta guk ulertzen dugu euskarazko kulturgintza dela ekosistema bat. Kultur eragile asko osatua. Nortzu dira horiek? Zaleak, sortzaileok, antolatzaileak, eta hor sartzen dira erakunde publikoetan ari direnak, herri mugimenduetan ari direnak, profesionalki aritzen direnak horretan, sartzen dira edabideak euskarazko kulturgintza herritarrei helarazteko ahaleginean aritzen direnak, eta sartzen dira hezitzaileak, hezkuntza arautuan ari diren irakasleak, hezkuntza araututik kanpo ari direnak, etxe giroan transmisioaz arduratzen direnak, eta horiek guztiok osatzen dugu euskarazko kulturgintza. Beraz, kulturgileak dira edo gara ekosistema horretako partaide guztiak. Zer diozu ezuek? Kulturgilea zaila da definitzea. Nik behar da ikusi kultura zer den, orokorrean. Kultura handia edo kultura txipia gurea bezala berdin funtzionatzen dute guziek. Idazle idagokienez eta bereziki ene adibidearekin erlatibizatuko dut behar bada. Iduritzen zait, hastapenean idazten dugularik edo idazten dudalarik, idazten dut ene xokoan, ene etxean, ene bakartasunean, ene paper xuria dut aintzinean alako ere huts kaotiko bat, behar dena gero guzia bereraiki, eta kulturgile senditzen naiz ondoko urratxean ni. Tekstoa heltzen delarik edo argitaletxerat, eta gero hirugarren urras batean publikorat heltzen delarik. Egia da, idazteko momentu hortan, senditzen naiz gehiago artisau edo langile, sistematikoki novelak idazterakoan pasatzen ditut, ez da gini, behatzi 10 bete idazten kilometroan, eta gero beste hainbeste zuzentzen, eta horiek dira momentu, nahi dut, fisikoki lan egiten dutan momentuak. Eta gero beste lan bat hasten da, beste bide bat hasten da, hori da, publikoarekin harremanetan, eta gero merkaturat heltzean, eta bar, irriño bat egiten dut, zenta beti merkatua hitza egiten dut alarik, alako ironia txipi batekin egiten dut, egiteko, hori da kulturgile, gero egia da ere, idazleen artean biltzen girelarik orduan bai senditzen naizela ni ere kulturgile
holde hortako partaide oso sentitzen naiz, eta egia da, partekatzen dutela hor beste euskal idazlean, eta ere, erran dezake, beste idazlean orokorrean destinua. Bueno, nik ezakat guztiz argi kulturgile hitza zerote den, baina bai irakurri nuela kultura hitza datorrela latinekik bai kultu edo kultibar gazterazko hitza erein bezala euskaratu daitekena. Erro beretik datorrena, ez? Orduan ustetua kulturgileak izango direla ereiten duten guztiak gero kultura hori bizirik egon dadin edo molako zeo zer. Itxaro ipatu duzu zure burua kulturgile gisa ikusi baino pixka lehenago, artisau edo langile gisa ikusten duzula. Ona idazle gisa ekarri zaitugu, baina badakigu ez dela hori izan, bizitzan ekonomikoki behintzat bizirauteko aukera eman dizuna. Urte batzuk dira da beharretik edo beste lan bat hartu behar izan zenuela. Ez dakit momentura gogoratzen duzun, gogoratzen duzun autua egiteko aukerarik ere izan zenuen ala ez? Ez dut uste. Kasik 40 urtez aritu naiz postari lanetan. Momentu batez, egia da, banuela alako amets bat, idazle gisa bizitzeko, 80ko hamarkadak ziren. Eta 80ko hamarkadan ne horretzen bizi idaztetik. Eta idaztetik bizitzekotan beharko nituen 1000 beste lan egin. Orain ere egiten da hori, 1000 beste lan egiten dituzte idaztetik bizitzen diren idazleek. Eta hainetzatzen etzen hain aterabide egokia, zentak gero familiatu nintzen, alaba bat, eta bakarri nintzen berarekin, eta Parisen, eta bar, ene bizia bizka bat nahasia da kaotikoa, poetikoa, egan ezake. Eta beraz behar nuen hilabete sari finko bat. Eta azkenean txikia zen, etzen hotxildena, bena hala ere bizitzea eta bizirautea baimentzen zidan ekonomikoki, eta denbora berean, ene denbora guzia gainerat, ene denbora libre guzia idazteari eman diot. Egunean zehar libre nituen ordu guziak idazteari eman dizkiot, eta horregatik hainbeste idatzi dut, jendeak uste du hortarik baizik naizela bizi izan. Ilusione bat emaiten du, baina izan dira beti momentu ebatxiak denborari, lan aroari, lan denborari, eta ere familiako bizitzari ere. Beti txantxetan eraiten dut, eta horrekin finituko dut, ez dutela denbora askorik pasatu etxeko garbiketa egiten. Hori izan da sakrifikatua ene bizitzan. Azken gauzatxe bat neko nizuke galdetu ere, bada Frantziar estatuan intermitentzia izeneko ez dakit sistema moduko bat, ez? Agian beste disiplina batzuetarako balio duena, baina lehen aipatu diguzu idazlendako ez dela aukerarik. Ez da egokia ere idazlentzat. Gehiago da arte bizidunentzat, les arts vivants. Antzerkia, dantza, filmak, edo aktore lanetan ari direnak, edo musikariak, biztan dena musikari asko sistema hortan dira intermitente gisa. Naiz eta gero eta ekintza gehiago egin behar duten hilabetean estatutu hortaz baliatzeko. Hor ere, badira aldaketa handiak egiten ari direnak, eta gobernuen ametsa beren reformak egiten dituztelarik da intermitente estatutu hori kentzea. Badira urte batzuk itxarok beste aukerarik izan zuela, baina zuko latz, bai momentu hontan zure proiektu musikalarekin, bai erabaki duzula apustu bat egin eta ekonomikoki hortaz dependitzea. Ez dakit ze suposatzen duen horrek, zema buelta eman dizkiozun, zein da pixka zure esperientzia horren bueltan? Nik berez psikologia ikasi nuen, eta ibili nintzen hainbat urtetan, gizarte zerbitzuekin lotutako hainbat esparrutan, eta musikarekin. Musikarekin aurretik izan nuen talde batean, eskakeitanen, eta nire proiektuarekin ere bai. Orduan horrek suposatzen zuen nire lana gainera oso exigentea zen, eta implikazio maila handia behar zen, edo nik ala bizitzen nuen. Eta orduan eskaintzen nion denbora asko eta entrega asko, eta gero
lan jardunaldi hori amaitzean, beste lan jardunaldi hasten zen, eta juten nintzen herri batera, eta, bueno, furgoneta kargatu, hori bai rituala zen, furgonekak kargatu, iritsi, soinu probazak izan. Eta amaitu goizeko 4:00 eta bueltatu, eta berriz lan egin, ez? Orduan, ni horrego naiz, eta egon naiz denbora desente zurrunbi hortan sartuta, eta 2017an autostripu bat izan nuen horrela lanean, eta gogoratzen dut goiz hortan pentsatu nula, ezin naiz gelditu. Eta bira, hor iritsi zen hori, eta gelditu nintzen, eta tarte horrek, lesio bat izan nuen, eta tarte horrek eman zidan buelta batzuk emateko aukera, eta hor erabaki nuen horrela jarraitzea zela jasangarria. Eta horregin nuen autua, edo apustua musikarekin, edo musikara bakarrik aritzeko, naiz eta jakin, hori nire bizitza askoz ere prekarioagoa izango zela, eta bar, baina, autu horrek oraindik ere niretzako zentzua du, eta ez dakidana da noiz arte luzatu balko dudan, baina oraingoz behintzat autu horri eutsi nahi nioke. Zu gotzon ikusi zaitugu holtza gainean, idazten, baina baita programatzen ere, jardunaldiak antolatzen, beti, edo lan artean bertan, beti kulturaren eta kulturgileen bueltan. Ez dakit nondik erantzun nahi didazun, pertsonalki zure proiektutik, kulturgile gisa orokorrean, lan artearen izenean. Bueno, gaur egun Euskal Herrian euskarazko kulturgintzatik jente asko bizi da, baina ez dira sortzaileak. Aha. Bizi dira teknikariak, bizi dira kasetariak, bizi dira teknikariak esan nahi dut, erakunde publikoetako teknikari pila bat bizi da, guk sortzen dugun horretatik. Jente asko bizi da, sorkuntzak eragiten duen horretatik guztitik, eta gu gara noski baldintza kaskarrenetan bizi garenak. Orduan, ni alde batetik sortzailea naiz, baina euskararen langile autonomoa naiz, lan artean ere horregatik nago, lan asko egin behar dut, euskarazko kulturgintzaren inguruan 2.000 eurora iristen ezten soldata bat irabazteko. Badakit adibidez egin genuelako kalkuloa ni Susako kidea naiz ere, eta egin genuen kalkuloa euskaraz literatura idaztetik bakarrik bizi nahi duenak Euskal Herrian 24.000 liburu saldu beharko lituzke 2.000 euroko soldata bat ukitzeko. 2.000 euro zergak eta horiek guztiak apartu utzita, Orduan, ni urteekin joan naiz argazki oso bat osatzen euskarazko kulturgintzarena, alde batetik zalea naiz, nik idazten dut irakurtzen hasi nintzelako, eta irakurleago naiz idazle baino, gero antolatzen ere hasi nintzen, oso gaztetatik, komunikazioan ere aritu naiz, eta transmisorea naiz, ere bai, Orduan, ekosistema osorik ikusten dut, eta badaukat argazki bat horrena, Joan dena aldatuz, urteekin, gauza batzuetan, gehienetan okerrera. Eta oraintxe bertan nola ikusten dut? Oraintxe bertan soziolinguistek esaten dute euskara larrialdi egoera batean dagoela, eta euskara larrialdi egoeran batean baldin badago, krisi linguistiko batean bizi bagara, kulturgintzan ere bizi gara krisi linguistiko batean, naiz eta guk, krisi batean, naiz eta guk agian ez dugun horrela formulatu, baina euskara larrialdi egoeran baldin badago, euskarazko kulturgintzan larrialdi egoeran dago, eta uste dut, oraintxe ari naiz dena zoru horretatik aztertzen, Idazlean naizen aldetik eta Susako kide badakit izugarri jeisten ari dela eta oso azkar irakurzaletasuna. Euskal Herrian irakurtzen duenak nahiago du frantsesez, inglesez edo espainolez irakurri, eta ez euskeraz. Badakit zenbat ale argitaratzen ditugun gaur egun, eta esatea berrargitaratu da, 3. berrargitalpena da duela 20 urte lehenengo argitalpena zena, eta ezintasun batean ikusten dut, oraintxe bertan egoera, hilala biziko egoera batean gaude eta jauzi bat emateko moduan,
oraintxe bertan nik ez dut aurre ikusten niz, inondik inora, sorkuntzatik bakarrik bizitzerik, ez daukagulako sortzaile nahikorik. Sortzaile edo entzule. Parkatu, hartzaile nahikorik. Sortzaile pila bat. Sortzaile pila bat. Ez daukagu hartzaile nahikorik. Ados, Ez daukagu irakurle nahikorik, entzule nahikorik. Ez daukagu. Eta orduan, nire kezka da nola lortzen dugun ekosistema osasuntsu bat izatea. Baina hori lotua dago noski hizkuntzaren egoerarekin, eta hizkuntzaren egoera lotua dago euskarazko kulturgintzarekin. Eta hori horrela izan da, eskara elkartzen horri buruzko irakurketak egiteko eta aurrera begirako estrategia batzuk adosteko. Orduan, uste dut dena daukagula irabazteko, baina falta zaigu artikulazio hori. Aipatzen duzunaren hildotik gotzon, esan dugu eta denok dakigu, askoz ere ekoizle gehiago dagoela, hartzaile baino, euskal kulturgintzan. Oteizak aipatzen du, artelanak berak ez duela edukatzen. Baina edukazioa behar dela, artelan horrek leku bat izan dezan edo funtzio bat izan dezan. Ez dakit nola ikusten duzuen horrek hartzaileak ekarriko lituzkelako, ulertzen dut. Hori da, adibidez, euskaraz idazten dugunok, hizkuntza arautuari aurpegiratu diogun gauza bat, ez? Gure lanak erabili direla hizkuntzaren alde formala lantzeko. Erabili euskarazko literatur testuak alde gramatikala, semantikoa, formal hori lantzeko, eta ez bizitza ikusteko ikuspegi berri bat izan daitekeena, intelektualki eta emozionalki zure garapen integralean eragingo duena. Baina ez bakarrik alde formaletik, espada horrek ematen dizun ikuskera kosmobizio oso batetatik. Hori gabezia handia dago, literaturan oso nabarmena da euskarazko literaturan, baina orokorrean. Nik uste dut hezkuntza ez daukagula ere ez artelan bat ulertzeko, demagun kuadro bat ulertzeko edo musika mota zehatzago batzuk ulertzeko, nik adibidez musika kontemporaneoa kostata, nik ez dut ulertzen, ez daukat lenguaia hori ez dut ikasi. Eta orduan nola joango naiz, ni musikari bezala, Gainera, nola joango naiz musika kontemporanea ikusi izan ditut kontzertu batzuk eta sentitu ez ditu dala guztiz ulertu. Orduan, hezkuntza hori gabe, nora goaz, hori hartzaile gabeko artelanak egitera kondenatuta gaude, nik uste. Eta egia da ere, hainbat eta hainbat mendetan eskatu zaio gure sistema APZ-en eta notableen sistema horrek eskatu dio literaturari pedagogikoa izaitea, gauzak erakustea, gauzak frogatzea, irakurtzen duzu liburu bat, eta hortarik zure bizitza hobetzeko gauzak behar dituzu atera, baina ene ustez, eta hori da ene ikuspuntua, ez da literaturaren zeregina pedagogian eragitea. Aipatu dugu hasieran eta berreskuratuko dut, uste dut zuk bota duzula gotzon, ekosistema horren parte garen guzio garela kulturgile. Eta honen bueltan, galdetu nahi dizuet, ea uste duzuen, jende guziak izan beharko lukeen aukera, bere jardun artistikoa, ogibide bihurtzeko. Bai, nik uste du bai. Bai, hori da aukera eta eskubidea. Nahiz eta ez den ene biografia nolakorik, baina uste dut, eta bereziki orain belaunaldi gaztentzat uste dut bai, eta zenta, denbora aukaiteak bere artea, bere musika, bere idazkuntza, bere margoak, eta hori lantzeko uste dut hori dela egiazko eskubide, humano eskubide bat, bai, ene ustez bai. Eta dena egin beharko ginuke hortarako. Zer diozu? Zalantza asko ditut bat, ez ere ez delako jasangarria, ezinezkoa iruditzen zait oraintxe bertan, hori baina merkatuaren logikak ditugulako justu horregatik. Hortik baztertzen bazira merkatuaren logikatik, eta nikola horregatik erantzun dut baiezkoan, uste dut hori bai, hori dela bai. Eta emeki behar bada, baliteke merkatuak ere
guk bali badugu sortzaile gisa, libertate hori, ahalmen hori gure biziak artista gisa garatzeko, uste merkatuak ere neurri batean hori irentziko lukela. Merkatua sartu dugu ja jokoan, eta klaro, merkatua da artistikoki ezitua ez dagoen hartzailea. Eta bera baldin bada erabakitzen duena, noren ogibide izan daiteken hortan ibiltzea eta norena ez. Ja, nik gauza bat, apunte bat egin nahi ditzen. Beti bizitzen geha, honi behintzat beti bizi izan naiz, pentsatuz kulturgintza diruz lagundutako zerbait dela eta horrela da, baina beti azaldu digute subentzionatu pakete hortan sartzen gaituzte eta hemen diruz lagundua dagona eta gehiena, merkatua da. Eta eske falazia bat da ere guk ezin degula gure lana sostengatu estatua gabe, baina eske bereik ere, orduan, eta merkatua, nire ustez bintzat ezin da bakarrik regulatu, eta ez da egia, orduan, puskatu nahi nuke falazia hori, etengabegu diruz laguntzen gaituzten hori, eta enpresak, eske ez da horrela, enpresek diru laguntza pila jaso dituzte, eta hori jakin nunean esan hon. Abai? Eta guk zergatik ibili bar dugu hori beste lan batzuekin, eta hori mai gainean jarri nahi nun. Eske merkatua esaten dugunean askotan entzuleak ulertzen du dela eroslea bakarrik. Disko erosten duena edo liburua erosten duena. Claro, ez. Baina merkatua aztekota bat da, zuk esan duzun bezala, enpresa. Merkatua da, dira edabideak ere, edabideak iritzia bideratzen dute. Edabideek, merkatua dira antolatzaileak, publikoak asko, antolatzaile publikoek bideratzen dute ere. Entzulea, hartzailea, arte eszeniko eta musikan gaur egun Euskal Herrian oso nabarmen. Orduan, sistema turbokapitalista batean, denek sistema turbokapitalista batean, gurean bezalako egoera diglosiko hain desorekatu batean dagoen herri batean, denek bere sorkuntzatik bizitzeko aukera izatea, ezinezkoa da, lehen esan dugu, ez daukagulako hartzaile nahikorik, baina bai posible da behintzat autu hori egiten duenari duintasunez bizitzeko aukera ematea. Eta nik uste dut adibidez, lan artean horretaz ari garela, ez? Ari gara aukera izatea ez modu universal batean planteatuta, sistema ekonomikoa eraizten ez baldin badugu gaur egunekoa ezinezkoa da, olatzeko zondo esan duen bezala, baina behintzat autua egiten duenak eta bidea egiten duen horrek, behintzat duinki egin ahal izatea. Duinki egin ahal izatea. Horretaz ari gara gehien bat. Biziraute orain arte planteatu dugu denbora guzian faktore ekonomikoa zentroan izan da, baina kulturgile gisa, artista gisa, ez dakit, definitzen ez dakidan hitzoien guzien gizan, bada beste biziraupen bat ere bermatu behar duguna, eta da jendearen edo gure ekosistema hortan dagoen jende horren guziaren imaginarioan ere bizirautea. Ez, presente egotea. Ez dakit hori nola bizi duzuen zuek, hau agian gehiago proiektu pertsonaletan, ez? Gainera kontuan izan da, aipatu duguna, hartzaile baino sortzaile gehiago dagoela, ez? Osea, badagoela hor, ez da lehia bat, jende baten dako izanen da lehia bat, baina denok nahi dugu gure lekua besteen buruetan. Hori nola eramaten da, edo ze pisu dauka horrek? Nire ustez, badago lehia bezala bizi duenik, baina nire kasuan, ni justo beste aldean nago, eta ez dut lehiatu nahi leku bat lortzeko naiz eta badakidan, lehenko merkatu bat hori dena, baina uste dut ez baldin badakat lekurik, hor, resignaziotik edo, pakean bizi nahiko nukela. Zaidan gustatzen da, justu nire burua behartzea nahi ez ditudan gauzak egitera hor egoteko, etengabe
horregon behar horren sentsazioa, astun sentitzen naiz berehala kasu horietan, eta hori justo argi daukadan zerbait da ez dudala, enaizela leia hortan sartzearen aldekoa edo ez dutela horrela bizi nahi. Justo uste dut komunitate txiki hontan, niri gehien eman didan gauzetako bat dela saretzea, ez lehiatzea. Bai, eta nik ere tokatzen zaien partetik hola bizi dut, baina egia da aldi berean, nik ez dut inoiz planteatu, eta horrein sartzen naiz ni amets pertsonalki, ez dut serioski planteatu inoiz musikaz biziko naiz, eta gainera ni ere oso lehiaren mobida hori guzia, eta oso urrutitik bizitut hori dena, baina ulertut aldi berean, jakinda askoz ere eskaintza handiagoa dagoela eskara baino, claro, nik kontzertuak baldin baitut, eta nire bizitza edo nire soldata izanen baldin bada, besteak beste horren araberakoa, nik nahi dut jendea tortaila nire kontzertura. Eta igual jendeak ezin dugu zien kontzertutara etorri, ez? Hor, ere sortzen dela pixka bat, bale, nahi dut hemen egon, baina aldi berean, ez dut modu lehiakor batean bizi nahi hau, baina aldi berean badakit asko garela, eta ez dakit horrek ere, ez dakitzuk adibidez olatz autua egiterakoan horrek pixurik izan zuen, edo pentsatu zenuen, horrein igual sartu beharko naiz mundu batean, etxaidan gustatzen, edo kontuan hartu beharko ditut gauza batzuk nahiago nituzkenak kontuan ezartu. Bueno, bai sortzen dizu menpekotasuna bermatuta izan behar dezulako entzuleko puru gutxieneko bat, hori, bestela kontzertuak ezin direlako eman, eta areto baten alokairua 800 euro dira, eta soldata asko ordaindu behar ditut nik nire kasuan, eta nik kalkulua eginda daukat 3.000 eurotik bera, nik ezin dut ordaindu, ezin dut mantendu nire proiektua. Orduan, nik nire arauak jarri behar ditut, eta asumituta daukat, iritsi daitekela egun bat, non, hau askotan gertatu zaite dirua galtzea lan egiteko, hori gertatzen da, ez kobratzeaz gain dirua galtzea. Eta gainera barkatu, eta agian, zure bueltan egon diren beste batzuk ez dute galdu, eta zu... Bai, agian gabe hori da, zuk egiten dezu apostua, eta zuk asumitzen dezu, eta listo. Eta orduan bai, begiratu behar dezula hori zema sarrera saltzen, hor egon bartzerala, eta badaude gauza batzuk, naiz eta gustoko ez izan horrela direnak ezin dugu ekosistema hau hainbeste aldatu hori gerta ez dadin. Orduan, ni saiatu naiz bakean egonkortasun falta honekin, eta jakiten gertatu daitekela, dozien momentutan, hau, sarrerak ez saldu, proiektua ez izatea sostengagarri, eta ni agian psikologiara bueltatuko nintzake, bai. Ustut, ez dakit zerbait ipatu behar zenuen zu gotzon, hasi zara... Ez, nik badago, lehen aipuekin ari zaren ezu, George Orwellek esaten zuen 4 motivazio ditula idazleak, ez? Bat da banidadea, egoa, ez? Egoatan banidadea nazten dituen sentimentu eta helburu hori. Gero bestea da asmo estetiko bat, ez? Edertasun estetiko bat egiten duzun horretan guztian. Gero beste bada politiko eta beste bada testigantza, lekukotza edo transmisioa izan daiteken. Ez? Niri asko laguntzen dit horrela pentsatzeak. Eta egiten dudanean lan bat, sortzen dudanean lan bat, eta erabakitzen dudanean partekatuko dudala, idazten dut asko, gero argitaratzen ez dena. Zein helbururekin zen motivaziorekin egiten dut, ez? Gehienetan egiten duzu 4 motivazio hoiengatik, baina denporaren poderioz nik ahalegina egin dut lehenengo motivazio hori itzaltzen, ez? Egoa eta banidadea kutsatzen dituen hori, eta gehiago lerratzen asmo estetiko bat, edertasun estetikoaren bilaketa bat, eta testigantza lekukotza bat, nik nola bizi dudan momentu hau, nire herrian, nire komunidadeari oso lotua. Orduan, horrek ez dit sortzen estresik, desagertuko ortena izen estresik, ez? Batez ere, sare sozialak eragiten ari diren estres hori, nire ustez, eta ni asko kezkatzen hau, asko ezagutzen ditudalako, ridikuloa egiteraino.
A ber, nola ridikuloa Venga, egiteraino adibide bat sare eman. sozialetan, ez? Ridikuloa egiteraino, ez? Ja. Egiteraino, zuzeneko kontzertu bat ematen egon, eta jendea salea aurrean euki, eta bapatean joatea eskina batera, eta taldeko lagun bati eskatzea mugikor bat, pantailaren beste aldean dauden hoiei zuzentzeko, eta ez aurrean daukasun horri, ez? Ja. Bada, ulertzen dute, estres bat sortu dela horretan, ez? Desagertzeko alako beldurra atabiko bat, ez? Ez banago lau egunetan sare sozialetan ahaztu egingo naute, ez? Pandemian, ustut, hasi zela oso nabarmen, pandemianen eraginez. Eta nik ostera uste dut hor motivazioarenak etengabe presente eukitzea asko, niri behintzat asko laguntzen didala. Eta batzuetan ikusten dut hori albo batera usten dela, ez? Gehi, uste dut nik egin behar dugula desaskunde digital bat eta izokinarena egin behar dugula euskaldunok. Guk korronte horretan ez daukagu zer eginik. Eta uste dut egin behar dugula izokinarena alde horretan. Baina horretarako ezin du norberak bakarrik egin, ez? Hori taldean egin behar dugu, ez? Gainera, sistema horiek diseinatuta daude, justo gure kontraze hizkuntza gutxituak ez ditu, uste zigortzen ditura adibidez, gure kasuan musikan, plataforma digitalek, hori, entzule gutxi izatea zigortzen dute, gauza gutxituak egitea zigortzen dute, aldiro kantak ateratzen ez egoteak zigortzen dute, orduan, sistema perverso hortan sartzea da, uste dugu gaixotzeko erabat, eta nire ustez ere kontra egin behar genuke justo horregatik zigortzen dute baita ere zure aurpegia ezagertzea, dira justo, lehen aipatu duzun, egoa elikatzeko tresnak, ez? Orduan, uste dut oso kritikoak izan margera horrekin. Bai, gada bada, alako agertzeko eta desagertzeko joera bat badugu, biak baditugu gure baitan, azkenean. Baina, azken 50 urtetan ikusten dut nik, idazleek obrak sortzen ditugula. Urratz liburu batetik bestera goazela, eta azkenean obrak sortuko ditugu. Eta hori, behar bada, lehen aldea izanen da, euskal literaturaren historioan, hor, 80ko hamarkada arte, idazleak genituen liburu bakarrarekin. Pixka bat trufatu nintzen horietaz egunez egun bazkenen novela, baina erraiteko, aski zen liburu bakar bat kaita, eta orain, egia da, aipatu dugu publikoa hartzailea, ini duritzen zait, eta hori gauza positiboetan ezagiko dut, musika mailan menturaz gauza bera ere da, publikoak baduela alako exigentzia bat ere. Eta behar bada, gure lanetarik bat, pasatu gabe sare sozialetarik, baina ez da gaizki sare sozialetarik ere pasatzea, beti ironikoki hartuz, ez hartuz serioski eta gauzen hor balitz bezala bizitzeko eta joera hori, ez. Baina hala ere, badugu hori, nola egan, jende bat, irakurlego bat, ez da aski, biztan dena, ez da aski, ez da seguran aski, baina hala ere, edukatu dena eta idazleari, edo argiki edo subliminalki eskatzen diona segitzea. Gauza berriak egitea beti. Eta horrek egiten du, 2 urtetaik behin edo 3 urtetaik behin, idazleak ere euskaraz liburuak sortzen dituztela. Eta hori nik positiboatzen maiten dut. Kantarientzat, musikarientzat berdin. Egiten du urras bat arte egintzan ari direnentzat berdin. Bada hala ere, aipatzen dugun, merkatu aztu da, oinarri, hartzaile oinarri hortan, ateratzen dut ene publikoa kapitalismoaren zurunbiloetarik hartzaile oinarri hortan, bada hala ere, nola egan, aintzinamendu bat edo bilakaera bat sustatzen edo akulatzen gaituena, beti gauza, beti idazterat edo beti kantatzerat edo ez dira milaka, egia da, ez da Bruce Springsteenen kontzertu baterat edo Paul Ostersenaren liburu salmenta maila, baina denarekin ere ekonomia alorra baztertzen balin bada hala ere euskaraz kulturatik, literaturatik
simbolikoki edo afektiboki bizitzeko modu bat. Nik hori dut ikusten azken denbora hauetan. Epatu dituzu asko sare sozialak. Aldi berean, errealitatea gero ere bada, jende batendako sare sozialetan ez dagoena bestela existitzen, Bai, ez? bai. Eta hori, naiz eta gure mundu idealean, ez dakit, garrantzia gutxiko zerbait izan, hori ere hor dago, eta seguraski batzundako zailagoa izanen da, beste batzundako errezagoa, baina ez dakit, zukolatz bai bermatzen duzula sare sozialetan, ez dakit ze puntoraino nahita, ze puntoraino bolondreski edo ze puntutik aurrera den hemen egon behar dut sentsazio horretatik. Sare sozialetan duzun presentzia. Bai, nik ere ez daukat hain argi, pentsatzen dut komunikaziorako kanal bezala hau da, kontzertuak iragartzeko, egiten ari naizen gauzak iragartzeko baliabide bat dela, eta hortarako bai erabiltzen dut asko, eta egia da duela 4 urte jakeatu egin zizkiaten kontuak, eta sentitu nintzen guzti salduta, ez neukalako erarik, justo konfinamendu garai hortan izan zen, beraz ez neukan erarik komunikatzeko hau egingo dut edo bestea. Orduan, hortarako tresna bezala bai baliagarri egiten zaizkidala, eta gero, hau ere realitate bat da, gu kontratatzen gaituzten momentuan, begiratzen dute zenbat jarraitzaile dauzkagun, eta jaialietan eta katxeak askotan horren araberakoak dira. Orduan, oso urruti gaude hortik ies egin alizatetik, eta honek ere baldintzatzen du gure lana. Orduan, zenbaki hauei ere batzutan begiratu behar izaten diegu. Eta bueno, pixkate etxigarria izaten da batzutan, eta nire kasuan ez da nahi ez ditudan gauzak egin ditudala, edo azkenan saiatzen naiz nirera bideratzen, kanten bertsioak egiten ditut, konpartitzen ditut, gauza batzuk, agian ez direnakan ikusgarriak batzutan ere, gustatzen zait ikustaraztea gure lanaren parte diren gauzak, baina ez direnak agertzen, eta nezean behin tontak eriren bat, ezakit, baina egia da, adibidez TikTok bezalako sare sozial bat ez daukadala eta ez dudala izan nahi. Ez da galdera hau errepikaitze izanen den, baina zuk aipatu duzu gotzon ridikuloa izatera ere heldaitekeela batzutan sare sozialetako jartuna, nik konpartitzen dut hori, eta de hecho ni ere banaiz nahiko ez oso sare sozialen zalea, zentzu hortan behintzat, ez saldu behar dut nire movida. Ez. Noizbait senditu duzue, pasa duzuela zuen, ez sare sozialetan, baina bueno, bizirauteko idea honekin gaudela, pasa duzuela zuen mugaren bat, hau ez nuke eginen, ez? Baina modurun batean biziron behar dudanez, berdin zait ekonomikoki den edo jendearen gogoan den, hau egin behar dut. Ikusi duzuen noizbait zuen burua marra hori pasatzen, eta zuen gustukoak ziren gauza batzuk egiten. Nik uste dut batzuetan izan daitekela bizirauteko, baina beste batzuetan izan daiteke zuk beste batzuekin saregintza horretan duzun harremanean, behin batzuetan zuk eskatzen dituzu mesedeak, eta beste batzuetan zuri eskatzen dizkizute. Eta nik uste dut oso importantea dela sare ekosisteman ari garen eragileon artean elkar zaintzea. Asko zaintzea, elkar. Torduen suertatu zait testu inguru horretan, baietz esatea gogoz kontra. Yeah. Baina, nire ustez, momentu horretan zaindu behar nuelako, espazio hori edo harman hori. kulturgintzako eragile horrekiko nire harremana, beste batzuetan nik beraren gana jotzen nuelako, nire sormen lan bat, edo beste ere baten sormen lan bat, edatzeko, edo antolatzeko, edo dena delakoa, ez? Azkenean, elkar lagundu izan dugulako. Sare sozialen testu inguru horretan ez dute horrela. Nik iragarki taula bezala erabiltzen ditut, eta... Nik sare sozialik ez dut, bat ere, baina batzuetan, ez dudalako, behar bada, eta idealizatzen ditudalako, irakurtzen ditudalarik beste batzuen txioak edo, alako gutizia bat ere pizten zait. Baina bere ala jazoinatzen ez dun hori hire mundukoa eta ez hire mendekoa. Gero egia da, gehienetan, proposamenak egiten dizkidatelarik parte hartzeko, ez dakit
gauza, hain inguru, sorkuntza prozesuetan edo idatziz edo artistekin, artistak eran nahi du musikariekin, gehienetan hori da musikariekin, beti baiezkoa emaiten dudala. Egia da, beti baiezkoa, enetzat ez da gogoz kontra. Beti da, aipatzen duzu elgar zaintze hori, begirune batekin. Iduritzen zait, merkatuaz aparte, hor girela ere, gure lanaren partekatzeko. Egiten du, pixka bat evangelikoa, baina egia da badela ideia hori ere, kakotxen artean dohain bat badugu, landu duguna, egia da, landu dugu, lan asko egin dugu neurri batera teltzeko, eta gero hortik aintzina, partekatzen dugu bestekin, irakurleekin, entzuleekin, ikusleekin ere, batzuetan, poesia irakurketak eta egitean, artista antzezle bezala bilakatzen gira bat batean, musikariekin eta ari girelarik, eta ni askotan euskal musikariekin ari izan naiz, eta Ibon Erege, Maite Arroita, eta bar, luze batekin, eta bada alako gogo hori joateko bestearen gana. Eta hori behar bada, sare sozialek hori behmatzen dute, erresten dute, baina zuzenekoak gehiago erresten du. Eta hor bada hori, begirune hori, elgarzaintze hori, partekatze hori, senditzea komunitate batean gira, gutarik nehor ez da berastuko, baina grazia momentu hori biziko dugu elgarrekin. Eta kulturari esker, gure hizkuntza diglosikoari esker, emaiten diogu aurra bat, ez gaipatu duzu astapenean aurra bat, erritual hori, eta hori da azkenean gertatzen dena, gure egintza, gure gauzak, kakotxen artean kontsumitzen dituztenekin biltzen girenean. Eta nik horregatik segitzen dut. Bukera polita. Ikusten ditut bi aldeak, bai, aipatu dezuna, eta horiek gehienetan izaten dira, dirurik tarteko ez daukaten lanak, lehen esan dezu gustoko etzen nuen itzau militantziarena, hori, asumituta daukagun zerbait da uste dut, gaur hemen ez gara kobratzen ari, gure lanaren zati gehienean guk ez dugu kobratzen honik behintzat. Orduan, hori alde bat da, eta lehen aipatu dezun komunitateak ere, horrek ematen dizu, niri behintzat horrek ematen dit indarra, eta seinisteko nire lan hortan, balio bat daukala seinisteko hori ez. Baina nire kasuan deseroso egon naizen momentuak bai izan dira, justo nire soldata bermatzeko egin ditudan gauza batzuk izan daiteke gauza instituzional bat, hori oso tokizkanpo sentitzen zerana, edo telebistako programa bat deseroso sentiarazten zaituztena, hori dena bai gertatu zaidala, baina uste dut bidean ere ikasten dela, eta lan hontan ikasten hasia naizela ez esaten, eta horrek ere hon egiten dula batzutan. Ez dakit gotzon zerbait, geratu zaizun izateko. Bestela, azken kontutxo bat eskatuko dizuet, eta da dakizuenez, azken saio bat eginen dugula Durangoko azokan, zuzenean, eta Aragon bidatuko ditugun 3 lagunendako galdera bat usteko eskatuko dizuedala. Izan daiteke, orain zuen artean erabakitzen zuen bat, nik bota edo hemendik atera den eta erantzun ez den baten bat, ez dakit, bauzen zerbait buruan, zer geratu den erantzun gabe. Ez dakit, niri leno zuk aipatu duzu sortzea ogibide biakatzen du jende hori duin bizitzearena, eta agian hori nola egikaritzen den, ez? Irutzen zait galdera bat, hola. Bairik eta aipatu dugu hori, eta saretzea, eta sare sozialetik kanpo saretzea ere, nola egiten dugun hori, bereziki literaturan, adibidez, aipatu dugu gure turra, galbahearen tektonika edo tektonikaren galbahea deitu duguna, ara holako ekintzak sortuz edo gauzak baditugunez oraino sortzeko gure lanak sozializatzeko. Bi izan daitezke ere, Nik 3. Venga, ala. Nafarroako gobernuko eta jaurlaritzako eta elkargoko kultura arduradunentzat eta eragile guztientzat. Niki etengabe ari naiz horrekin saiesten ari garelako erantzutea, ez? Baina ez daukagu adostuta zer den estrategiko euskarazko kulturarentzat. Euskal Herri osoan ari naiz. Hori ez daukagu adostuta. Nork antolatuko ditu kulturek italdiak?
Nork antolatuko ditu, herri mugimenduetan, kultur elkarteetan, bestelako elkarteetan, nor arituko da profesionalki, nor izango da editorea, nor izango da disketxe bateko arduraduna behar bada. Baina, nor izango da kulturrez hitzailea. Espadaukagu sale nahikorik orain, hemetik etorkizun oso hurbil batera, ze dena oso arindoa, beste guztiak ez ditugu ukiko. Guk idazten jarraituko dugu bizigaren artean, eta irakurle izaten, ze hori endogamikoa da ere, euskarazko kulturgintzan, ez? Baina hemetiko 20 urtera eta 30 urtera zer gertatuko da? Hori da pentsatu behar duguna. Galdera da, euskarazko kulturgintzaren erronka nagusia zein da? Zer da estrategikoa guretzat bizirauteko? Oso ongi, plazerra izan da zuekin hirurokin solasaldi hau izatea. 3 galdera atera dira, ez dakit 3 eraman ditugun Durangoko zuzenekora, edo hautatzeko aukera emanen diegun gonbidatuei. Ikusiko dugu. Segituko dugu izketan hemendik kanpo, Durangon, hemen kanpoan, edo topatzen garen urrengo lekuan. Eskerrik asko. Zuei. Ni esker.